bideojokoak baita ere erabiltzen dute pila bat. Baina bideojokoekin lotuta ikusi dugu desberdintasun handia. Egunero, esaten dute, ez da? Egunero, 10-8 mutil egunero jolasten dute bideojokoetara. Aldiz, nesken artean 10-2. Oso arraiga hemen bai dela desberdintzua. Beste guztietan ez dugu hainbeste nabari, zen eta azken finean denok erabiltzen dutelako, baina bideojokoetan hor bai eta hermetismo hori errepresentatzen da. Bai mutilen artetin eta bai nesken artetin. Eta azkenik aurki izan dugun sare oso garrantzitsua da haientzako, izan da YouTube. 10-8 erabiltzen dute.